Hilatoia da karrera espeziala netzako, zen ateratzen naiz amarekin, eta motza da, baina gustatzen zaite hor giroa, egoten den giroa eta dena, eta hitzarekin lagun batzu komentatu ziguten eta horrela hasi ginen. Normalean elkartzen gara Irunen, kotxez etortzen gara, edo trenez, iristen gara justu hori, Merterritako, pixka bat giroa giroan integratu, eta karrera korritu, eta gero juten gara pintxo bat hartzera. Ez da lehenengo aldia hemen ibiltzen naizena, bigarrena da, guen dela 4 urte inun lehenengo aldia. Eta egia zen guen dela 4 urte inuna izan zen, simplemente lagun batek esan zian, eta korrika itiatikan. Eta ja 4 urte gero pixka jantzeatu nintzen zertaz joan gaia, eta igual pixka eta emakumen aldarrikapenan alde eta hola informatu nintzen, eta ikusi nuen aukera hona zala gure eskubideak aurrera emateko. Eta pixkate bai arrazoia oire bada, gure eguna ospatzeko eta pixkat kirolare bai iteko eta ondo pasatzeko, ze egia esan kriston giroa dago eta pixka denetikan. Hau da nire 4. urtea, hilatoia korritzen eta netzako hau festa izaten da. Elkartzeko, lagunekin etortzeko eta pixka korrizka iteko eta gero pote batzuk hartzeko, festa bat, ez da karrera bat. Ondo pasatzen dut, gustatzen zait, ambiente hona egoten da eta divertigarria izaten da. Nire lehenengo hilatoia izan da, lehenengo aldiz parte hartu dudana, eta esperientza oso polita, ibilbidea eta asko gustatu zait, gainera 25. urtea dela eta jende oso involukratua, giro ezin hobea, eta gainera sorpresa junior kategoria lehenengo geratu naizela, eta ez nuen espero, baina kriston poza, hurrengo urtean errepikatzeko seguro.